Eibarko udalak bat egin du aurten ere hondakinen prebentzioaren Europako astearekin. Azaroaren 17tik 25era eta konprometitu gaitezen Eibarrekin lelopean, udalak ekimen desberdinak bultzatu zituen, herritarrak produktuen berrerabileraren, hondakin gutxiago sortzearen eta hondakinak era egokian kudeatzearen beharrekiko sentsibilizatzeko asmoarekin. Udalaren ingurumen sailak informazio gune bat jarri zuen Untzagan. Bertan, Eibarko birziklatzearen egoerari buruzko informazioa eskaini zen, baita hondakinak ondo bereiztearen garrantziari buruz ere materia organikoari dagokiona nabarmenduz. Kanpainan antolatutako ekimenen beste helburuetako bat da sortzen ditugun hondakinen kopurua murriztea. Horretarako funtsezkoa da gure kontsumo ohiturak aldatzea eta ekonomia zirkular bat sustatzea. Untzagan 3 bider bat 5 metroko kubo errektangular formako egitura bat ipini zen ere, zulo zabalez betetako sare batek estalita, barruan plastikozko objektuak sartzeko. Bertan, edozeinek utzi ahal izan zituen ontziak eta plastikozko bilgarri garbiak. Helburua, erosketetarako 1800 poltsa berrerabilgarri egitea zen, bildutako plastikoa berziklatuz, lehenik ari bihurtzeko, gero 100 eta azkenik 100 horrekin poltsak egiteko. Aurtengo kanpainaren berritasun handiena Eskola Agenda 21 proiektuan parte hartzen duten bigarren hezkuntzako Lasaia Zitain eta IES Eibar Isasi ikastetxeetatik etorri zen, modu aktibo eta zuzenean parte hartu baitzuten hondakinen prebentzioaren Europako astean. Tailer espezifiko baten barnean, DBH-ko lehenengo mailako 11 ikasle talde kalera irten ziren eta eibartarrei gaiaren inguruko informazioa jakinarazteko eta herritarrak sentsibilizatzeko kanpainaren eragile garrantzitsuak izan ziren. Nik etxean asko birziklatzen dut, ezta? Eta, Ibarren ikusten da jendea bai asko birziklatzen duena. Orain gauz, jendeari galdetzenea ze moduz dagoen, zelan egiten duen, etxean birziklatzen duen edo ez. Eta ikusten da Ibarren jendea birziklatzen duena, hobetu daitekela noski, baina jendea birziklatzen dago eta nik ondo pasatzen ari naiz. Gainera, jendea oso majoa da hemen, erantzuten digute danok eta ondo. Oso pozik daude, egunero galdetzen didate noiz egingo duten beraiek, asko gustatzen zaie kalera ateratzea eta jendearekin egotea, eta horrekin batera egiten dutena da beste eduki batzuk barneratu, ezta? Eta euren ingurumen kontzientzia ere handitu. Azken 5 urteotan, eibartarrok gero eta zabor gehiago sortu dugu. 2013an 354 kilo izan baziren biztanleko eta urteko, 2017an 415 kilotara heldu ginen. Berziklatze portzentajea ere igo den arren, ez da nahikoa izango hondakinak gutxitzen ez baditugu.